gaur osteguna urtarriak hogeita bete ditu, eta ezan bezala maite goini, gure sofan, arratxalde hon maite. Arratxalde hon. Bueno, eh, esaten ari gara, gai interesgarri bat daukagura gaur eskuartean, ezan ere, fake news edo berri faltxuen inguruan egin bar dugu gaur bai. maite. Bueno, nik usteet gai hau, bueno, luze eta zabal egiteko modukoa da, ze eh, ertz pila bat ditu, ez da? Baina, bueno, saiatuko gea pixka bat, azken aldian gertatu direna komentatzen, ez? bakizue, autoskundeak, Donald Trump, eta hori guztia, eta interneten bolo-bolo ibili dira ba, notizi faltsuak, berri faltsuak, baina nola, nola jakin, eh, zentzuk diren, diren zentzu eta hori, horra adibidez ikusten nahi gea, Hillary Clintonen kontra aritu eta bat eh? Denetarik, denetarik da, ez? Bye. Alde batetik, aita santua eh, Trumpen aldekoa, oh, aldekoa ja? zela, bestetik eh, eh, Clintonen zenarra, Clinton mm. eh, joko honorekin edo base ba, billela, es, edo... Es Clinton, bera, Hillary ah. Clinton! Arreman <laughs> lesbiko bat izan zuela, bere gazte garaian, eta bueno, kontu esan, eh, o oh, izan da pixka bat, ba, bueno, politikarien aurka badirenak eta ez direnak esatea eta gero hori Facebooken gertatu da batik ba eta e, badago e, dioenik ba e, emaitza hori ikusten ari ba, da ba emaitzetan e, estatu batuetako hauteskundetako emaitza azken emaitzetan ba eragina izan duela ez baina e, nik uste dut gero eta gehiago etorriko dan joera bat, ondo analizatzekoa eta merezi duela buelta pare bat ematea honi ez Maite, egia da orain e, interneta denon eskura dagoela, e, denok e, jodezak internetera, zare sozialetara, eta nahi duguna idaztea, oso libre da, Dai. eta gainera, e, zuk idatzi dezakezu nahi duzuna, eta momentuan, munduko beste partean egon daitezke zuk irakurtzen, ikusten. Hori ori... Hori oso importantea da, ez? Eta horre, bueno, e, e, merezi du pixkaat ikustea zegertatu dan Facebooken kasuan adidez, ez? E, Facebooki bueno, e, emaitzak eta gero dira bere kontrata ber, eta nola lagundu duen zabaltzen ba, horrelako berriak. Zeka Facebooken estatu batuetan ez da, sare sozialik erabiliena, eta jende bai, guztiak ba, bueno, kontsultatzen du, nire, eta barrez. Eta hor, testu inguratzea importantea da. Ze askotan, orain medioia gehienetan badagoa tal bat, ba, notizia aipagarrienak eta horrelakoak. Baina nork aukeratzen ditu ze berri diren aipagarrienak edo interesgarrienak izan daitezkenak orokorrean denontzat edo zuretzako, justu eta horrela, ez? Ba, azken aldian adimen artifiziala da protagonista, ez? Orduan, e, algoritmoak ipintzen dituzte eta hoiek erabakitzen dute, ba, ba hau da interesgarriena edo beste hori eta hori, baino bira ze implikazioen dituen horrek, ez? Facebookek lehen egiten zuen algoritmoietatik hoietatik ateratzen ziren berriak, ero pertsonak talde batek ba, ikusten zituen, ba, hau bai, hau ez, hori, azkenen pertsonen esku. Eta kontu izan zen, ba, e, ba di, edo bintzat langileitako batek, talde horretako langile batek, salatu zuen Mark Zuckerberg, e, Facebookeko burua, eta esan omen zuen, ba, e, berriak, pixka bat, e, kontserbadoreak zirenak, edo alderdi horretakoak, ba, usteko alde batera. Eta hor hori aterazan, izugarrizko jartzuna izan Dai, zen, eta... Bai, bai, ba, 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 eta erabaki zuten ba, algoritmoekin edo adimen artifizialaren, e, adimen artifizialarekin bakarri jokatzea. Baina, hondik eno kerrago izan da, haute eskundetan, ze ez da inorreon horren atzean, eta badirudi ba, algoritmoek ere ez dutela denetan asmatu, eta berri faltsuak, ba, non nahi zabaldu direla. Euske, kasu honetan, ez, ni hasten ez pentsatzen, eta non, non jarri muga, zer Nez. nola egia estatu benetan hau egia den, benetan guzurra den azkenean, e, kasetarioi ere askotan gertatzen zaigu, ez? Bai. E, da, askok gero eta gehiago jotzen dugu e, sare sozialetara, e, azkenean, e, gai baten inguruan ere, pilpilian dagoenean, deno jotzen dugu ikustera zer bai. ari den esaten honen inguruan, orida, orida. zerrez, eta askotan ez, zartu egiten digute, Hori da. Hori da, eta kontura, eta naiz eta munduko kazetaririk konena izan, izan ez? Esan nahi baina, bueno, e, Facebook e, adibidez eta Twitter eta Google eta zi dira lanean elkarrekin hor badago First Draft Coalition egin dute, ba, pixka bat, neurriak hartzeko bakoitza bere zaretan, horrelako berriak eda ez daitezen, ez? Eta horrelako bat, e, ez, kontua da, orain datorrela berriz Alemanian, daude oso izututa, ba, ikusita estatu batuetan zegertatu da, ba, aurten hautezkundak izango direla eta ta, ia nola ekidin. Ja. Eta iritsi dira akordio batera Facebookekin. Eta orduan hor jarri dute, korrektif gazeratzaritza ikerketa gunearekin egindutak akordio bat, eta hoiek begiratuko dituzte Facebooken e, zabaltzen diren berriak eta susmagarriak direnei horrelako ohartxo bat ipintzea izango litzateke helburua. Orduan zu, Facebooken ari zarela eta iristen bazaizu horrelako bat, ba, horrelako oartxo bat izan dezala, ba, e, kontuz berri hau susmagarria izan liteke, edo guztiz ez da, edo Orduan, kontuz ibili horrekin. Orduan, e, zarean ari garela, maite, honekin ezan nahi duzu ez, ibiliko garela trasteatzen, Facebook e, irakurtzen, baita e, Twitter edo dena delakoa, bai. kasunetan Facebookaren inguruan bai, itzaketan e, ari gara, eta agertuko zaigu, kontuz honekin mm -hmm. ez dela oso fidagarria edo? Bai, horrelako oharrak ez, eta gero itsegin godu dugu teknologiaren bitartez nola detektatu horrelakoak, eta gero batez ere ze aholku edo eman ba, erabiltzaia arruntari ez, ez mm -hmm. erortzeko ainerraz bintzat, ze erotzea ba ezinbesteko izango da behin baino gehiagotan, ez. Baina, bueno, kontu eda hori oartxo bat e, Facebooken ari zarela eta e, kontuz badirudi berri hau ez dela oso fidagarria. Eta gero, horrekin batera Facebookek egin duena da, botoi bat ez dakit konturatu zeaten, baino, e, e, zabaltzen danean, zu badaukezu salatzea berri bat, mm -hmm. ba, iraingarria den, edo horrelako zer, bat, ja, orain arte hori zegoen. Eta orain gehiu dute aukera esateko, ba, ez la fidagarria, edo izan ditekela faltsua. Horren baino, horrek ere, imaginatu zer zer dezake atzean. Claro, atze, edo, n, izan daiteke batzuk ondo jokatuko dutela Orida. eta berri faltxu baten aurrean botoi hori sakatuko dutelak, baina, baina bestetik egon no. daiteke beti intentsio txarra, bai, asmoa, horrelako e... bai, kontua. egiten bai. dutenak, ez zibiliko direla hor, bai. une oro, E, Orru, maten, ba izan Horretara dator eh egiten ari diren eta nik ustenet hemen jungo dala pizka bat asuntua izango e, dala akordioak herrialde berdinetan, ba bueno, behin salatuta daudenen ez da geratzen hor asuntua. Eh kontua izango litzateke gero ja talde horrek edo zetaritza ikerketa zentru horiek edo akordioan, ba, uhum. tokian tokiko akordioak eginda dituzten, horiekin, ba, horiek ziurtatzea, ba, bira, hau susmagarri bezala markatu dute, aurrea doa edo ez da susmagarria. Orduan pixka bat eh, oso erne daude horrekin eta gero eta komprometituagoak ez da. Bai, egia da maite, ez dela bat ere, erraza, hor atzean azkenean, bueno, lantalde bat jarri behar dela, guztia ziurtatzen, guztia berrirakurtzen, baina, klaro, hitz egiten gaude Facebook besalako kompainia hain erraldoi batek, atzean egunea, egunero zen bat zalaketa jaso dezakeen. Ja, eta hori kontuan eukitzeko da, ze eh? imaginatu, e, nik uste horretaz gain norbeak ere hartu behar ditulan lan eurriak, ez? Eta Dai. jakin behar dala, ba nundik nora egin, ba horrelako kasuetan, adibidez. Zenbatetan ez zaizkizu iristen eh, WhatsApp bidez horrelako berria kontestutik ateratakoa. Taldean, eta hone no. deitzen basaitu, honek esan nahi du e, eh, da, ba, kontuz Orida. honekin, kontuz bestearekin. Horrelakoak Or, ba, denoi egunero eta behin baino gehiagotan, ez? Eh? ordun e, importantea da, bueno, aurkutxo batzuk ematearen, bueno, azken finean da, zenona erabiltzea, eta hori, Olida. baina aholku batzuk egin litezke gauza batzu kontrastatzeko, ez? Bai. E, Beti ere, iturrien zinez garritasunera jo behar dugu. Hor dut, e, zerbait kontestutik at ikusten balin badugu, adi. Eta ordu lehenengo gauza pentsatu, eh, agian beste nun baiten, behiratu behar dut, ia ume delako ume bati diru eh, eskatzen ari dira ez dakiz zer gaixotasun du bagian oi hartzuna izan du beste nun baiten. benetako alima da berria seguruenik eukiko du beste nun baiten. Hori da, ezin gara konformatu bakarrik ez, bein eh, toki baten ikusita, ba, ikusita. oda, zerbait irakurrita, ba, ez dakite jo beste edabide batzuetara, beste orida. toki batzuetara. Kontrastatu berria ez, eta gero horrere, e, eta da lehenengo araua edo urrezko araua izango itzateke nork idatzi du. Bari. E, autore jakin badauke eta idatzi duen horrek badauke sinesgarritasunik egin ditu nik askotan unibertsitateko ikasleiez, ba, e, interneteko iturrien sinesgarritasuna esteko ba galdeketak pasatzen dizkiet, ez? Orduan, vale, begiratu egin bilaketa eta begiratu Badaukea ibilbide bat, autore horrek eh, lotuta dago enpresaren batekin. Bai. esan behar duen mezuak, badu ba enpresa horren alde egiteko aukerarik edo ez hori. Bai, azken finean eh honen atzean askotan interesak egon ba, daitezkelako. Ba, ba, ba. Zuke aipatu duzuen bezala, eh estatu batuetako kanpainan Donald Trumpek esan zuen bezala, eh bueno, azken, eta bueno, eta Hillary Clintonek baita ere eh gust, mezu gustu atzean beste interes batzuk ba, egon daitezkelako. Beraz, kontu zibilibertan. Eta dira. batzuetan interes politikoak dira. Baina beste batzuetan garbi, oso Konimikoa, garbi ekonomikoak, e, norbaiki e, ba, interesak mila izan litzezkez. Beste, beste informazioa oh. kontrastatzea aparte, interesgarria da ikuste adibidez fijatzea, ez dakit iniz fijatu, bueno, pentsatzen de bai ez, ez kazetariek zarete ez, baina interneten, ia estekarik baduen. Eze, ez, ez daki delako unibertsitateko txosten batek edo informe edo dokumentu batek, ikerketa batek dio hau, hau, hau. Zarritan agertzen da hori. Askotan, eh? askotan, <laughs> eta karo. Eta ez dago inungo estekarik ez daukezu noa jo, benetan kontrastatzeko informazio hori egia haute den, askotan gertatu zaitez, lanen bat prestatzen aritu, eta ez dakik ba, e, joerak, e, 2008ko joera teknologikoak eta bar, eta txosten honek, baina eta nundago klik egin eta txosten hori eta datuak ikusteko eta hori. Eh? Berez, orduan, berriz zabaltzea txosten hori esan nahi dut edatzea zure sareetan edo beste norbaiki horren berri ematea ez balima duzu hori kontrastatu. Ez balima dauke ez tekarik eta itzeiten nahi balima da beste, beste jatorrizko iturri bati buruz ez da oso zinezgarria. Orri gainera eh maite zarri gertatzen da gure bai. dabideetan, egunkarietan askotan e egunkari digitaletan irakurtzen dugu, zuk esan duzu naiz, ikerketa honek dioenaren no. arabera eta gutxitan jartzen ditu bai. jartzen dugu esteka hori, gero zuk txosten, txosten horretara jotzeko, Orida. eta bueno, kontzultatzeko naiz eta e egunkariak baduen e fidagarritasun hori, Orida. baina Bai, e, gertatzen dena da, hori, zuk ematen bali edo aitortzen malima diozu egunkari bati, Fidagarritasun bat, ba agian ez duzu behar, mm -hmm. ba iturri jatorrizko iturri horretara jotzea. Baina nik uste dut e oso profesionala izango litzatekeela jartzea, osea, horrekin nahi beste zer, baina bai e, importantea da e, iturriak aipatzea, hori garbi dago eta gero daude hortiken hasita, ba publirreportajeak, adibidez, baina eskutuko publirreportajeak. Bai. <laughs> Eta ezkutuko publi reportaje horietan izan hiteke, e, ba, blogger bati ordaindu diotela, e, blogger bati ordaindu diotela, eta eta hori e, ordentzen no, nahi da eta irasaten ba marka oso da eta eta ez da bat ere on adibidez orain eh, ez, gainera gainera modan daude ez yeah. deitzen direnak ez blogger asko sortu dira e, gurean euren bloga daukate edo moda dela eta edo beste gauza batzuk direla eta hori eta ba, erakusten dute bira erropa hau ez dakit nongoa ez dakit beste dendakoa eta azkenean bueno ba erropa hori oparitu indietze, ori, ha, eta ba, bueno ba, ba, blogetan asko gertatzen da. Adibidez esan, ba... Ba, ez da, zerbait oso interesgarria dala edo medioren bat edo jardunaldi bat eta bitartean ba, gonbidatuta zaude edo justu ematen dizuez sarrera ba, komentatzeko eta gauza esateko edo eta bar, edo beste modalitate badago eh publir reportaje eskutuko hietan, badibidez, notizia bat e, izango alitz bezala idatzi egotea, bai. ba ez dakiz zer medikuk egin du hau eta beste hori eta hori, eta zuk irakurtzen duzu berri bat izango alitz bezala. Bai, Orduan hori arauak ez du, bueno, legeak ez du onartzen, baina hori asko asko egiten dute, zere hartzen dituzte, ez? Legeak Eta irudiak ere garrantzitsuak dira, Maite. Bai eh, adibidez, artikulu batean irudi bat ikusten duzu eta nahi du politikari baten, ba gaizki zihoala jantzita edo oso al, traketxa bai. ez da eta hori nahi dute justifikatu eta ipi, ez daukat ez da benetakoa asuntoa eta nahi dute hori justifikatu eta ordun jartzen dute edo irudi, ba, beste urte batekoa edo edo dala, i, urte pare batekoa hola. Ordun nola jakin dezakegu irudi bat benetakoa dan edo ez? e, Googleek bilatzaileek ez dakit fijatu zeaten baino bilaketa kutsatxoan badauke kamera bat enantzeko. Bueno, kamera bat, ikono bai. bat. Ta ordun horri emanez zuk e, bi aukera dituzu mm -hmm. edo irudi horren e, elbidea jartzea edo e, jartzea e, edo igotzea zure ordenagailutik irudi bat ikusteko irudi hori zein dan jatorrizko irudia bai. edo zein sarean nun dagoen eh edatuta tabar ordun irudiekin ere jakin liteke pixka bat gehiago gero hor da montajen mundua bai, hori dela ja bai. beste alor bat izango litzateke eh? baina jakiteko irudi bat nondik datorret googlek ematen dizu aukera ba kamaratsuari bilaketa kutsatxoan jarrita txari emango diogu, eta elbidea jarrita edo gure ordenagaiutik igota, ba, jakin dezakegu zein den, ba, nun azaldu dan lehenengo aldiz irudi hori. Osondo, maite, ba, e, gomendio batzuk, e, iturrietara jo behar dugu, argazkian e, fijatu behar gara, kontu e, publi reportajeekin, ere erreparatu bai, behar diogu, eta, eta ez hori da. Ba. Eta, baina badaude, er, beste erraminta batzuk, bai? programa batzuk ere. Bai, adibidez, badago bat BS detektor deitzen dana eta honek egiten duena da eh Chrome nabigatzailearentzako eh geigarri bada, ezarpenetan jartzen da, ba geigarri bat beste asko dauden bezala eta honek egiten duena da nabigatuala detektatzen ditu Facebooketik etor litezken notizi faltzuak. Orduan nabigatzen ari zarenean geigarri hori pinita balin badaukazu, mm -hmm. ba esaten dizu kontuz notizia hau, ba ja zu lasai egoteko, ez? Ba, bai. E, susmagarria da bintzat, ez? Eta gero badaude beste batzuk, badago beste Chrome nabigatzaile, Chrome navigatzailea da Googleeko bai, navigatzailea. Gero badaude Firefox, e, Internet Explorer eta hori, baina hauek eginda daude, garatuta daude Chrome erako. Eta Chromeen badago beste bat deitzen dana Verify inglesezko berifikar edo bai. egiaztatu izango litzatekena, eta honek egiten du E, ba, gauza bea baina e, ikusentzunezkoekin YouTubeko eta Twitterreko eta hor buelta eta jiraka ibiltzen dian bideoekin. Orduan e, kontrastatzen ditu badu ba, e, datu base bat, e, kontrastatzen ditu ikusentzunezkoiek bapatean modan jartzen direnak eta biralak bihurtzen direnak. Orida. Eta ordun hoiekin ba, gauza bea, klasifikazio bat egiten du berdea koloreka. Berdea aurrera, fidagarria da edo gorria kontuz, ze bideo hau ez dakigu ondo nundik atera den. Bueno Maite, ba hauek gainera oso baliagarriak izango dira sí. bereziki kasetari baina denontzako, ez es, bai, esan dugulako hasieratik bai. e, horrelako e, notizia faltzuak, horrelako bideo faltzuak berehala edatzen direla, gurean orain nire burura etortzen zaite gertatu zenean adibidez e, ba, ebola kasua eta horrelako ekin ia egunero ateratzen e, ziren argazkiak edo e, bideoak e, buloak azken finean, bai. eta horren atzean talde bat egotea e, astertzen Bae. ikusten zer den faltxua serrez den Bae. oso garrantzitua da eta aurrera pausu Bae, gehiago man ba, berdira da bada eta nik ustean dut gaina erritarrok hori e, eskatu beharko genukela. Eta gure, ba, gure segurtasuna edo zaintzen dutenek hartu beharko lituzkete erabaki batzuk ez. Europako parlamentuan ari dira, E, batzarrak eta egiten eta komisioak eta eratu dituzte egai honen inguruan. Eta esan bezala nik uste dut hori aldarrikatu beharreko puntu bat dela. ez azkenean, ba, guk ere e, jakin nin behar dugu ze kontsumitzen dugun, ba, ba e, jateko produktuak bezala, ba pasatzen dute pixka bat, galbae bat, ba notiziek eta berriek kontsumitu egiten ditugu, eta orduan nik homenik baita galbae hori pasatzea. Ba maite gaur hemendik ahosagotik bidaliko dugun mezua da ez sinetsi publikatzen den oro. Hori da. Hori asteko eta gero ja neurriak hartu. Oso ondo maite ba eskerrik asko gaur ere gurekin egoteagatik gomendio hauek eman dizkigulzulako eta oso erabilgarriak e, e, seguro izango direlako. Denbora gabe gelditu gara. Vale. Urrengoan ikusiko gara. <laughs> Urrengoan gehiago. maite.